Ikusi hemen zenbat ume dauden. Hala, zenbat! Kaixo! Txanogorri zuri lan abiatu da. Txintxo, eta ez sartu basoan. Bale, zuzenean jungo naiz. Txintxo, kasi. Bale, banu amonari eramatea. Agur! Txanogorritxo dut izena. Amonaren itxera. Lasai. Zer nora politxa dauden hemen? Kaixo Txanogorritxo. Kaixo? Amonaren etxera. Ba, eske gaixo dago eta janaria eramon behar dio. Asko zelore aurkituko dituzu. Bai? Zua zandio. Bale, handik jungo naiz. Gehiago aurkituko dituzu. Bale, ba. Lasai, etorri aroa, etorri. Etorri, dena. Txantxada, ikuela, etorri. Lasai. Zozortu behar da. Txanogorritxo etortzen denean. Kaixo, Amona. Txanogorritxo naiz. Kaixo Txanogorritxo. Loretxo batzu, janaria eta esnea garri Amona, ze begi handia dituzun? Eta ikusteko. Amona, eta ze belarri handia dituzun? Amona, eta ze hau handia dituzun? Zobeto jateko da! Zorrika. Otxoa! Arrapatu, otxoa! Hala, otxoa rapatuko deu. Junda otxoa.